Gorra, eizea asko zegoen, itxasuele kostaudia jotzen zuen, da nahiko lan bazan, kanpo aldea eizi alde, baina olatu kozkan dira zaren, da bueltare, bueno, oso zaila izien kontra, luzea eskatzen zuen, eta dudak egon indarre apurreako ba, zaila zegoen, baina, bueno, bostpuntuak lortzu bazmo gintorri gazonea, eta, bueno, lortu deu, eta azkenien lehenbiziko pasio mandatu banen dia borobiltzea. Gure referentzia asko ezin egazun barruan, baina bueno, egozi hau nahitu dut nola esan dut megafonia gaurretik ginala eta bueno, pixkate suspertu baitu horrek, ero egin esaneko relatibo zan zean denboren agarro izan ero bueno, batzuek jampueltan ziala beste guan dira juten aizia, segun horatu bat zan horrek asko eragiten zuen, baina bueno, hemen bukera bat denborak, bali dut eta horretza hor digatu behaz eta bueno, bakusien esartzen dut zela biharko goita maik eskutu dut gau, baina karta jokatzen jakin dut. Zaitasun ez da hemen kontra jozo gora da bez, azkarri biltzen da txalupak eta gehu ez geha ez Ibai jan ondoen egiltzen gazena, beraz bihar ere borrokatu beharko da elburua lortzekotan, gaur pauso bat eman dugu, baina guen dikane lan asko jatu daiteko eta konfiantza gobaldi maginan akartza hondi bat ingo beretik egin behar duena bihar utzetik aziko balitz bezala jun eta alik eta lan dugu ondoen eta ea ba, lortzen dugu, laugarren aldi txalupa jasoko dugu, hauek lankideak edo ekipokoak jasotzen nahi dira eta behar jaso guko, baina biziko janak eta hartu, rekuperantiak, gero telea, afaldu askar, biztun preste, diarko.